Eskola askin joaten, Eurxe zanetan da olako eta magarrik. Eskola gutxitza, orduan lan zegoen bazarrexen da. Zenbat eta nauzixeuek, falta gutxeuk jegoen uran, bereziki. Neguen egueldi txarrekin, dala, danak eskolara. Egueldi honekin, beharraketan edo basora joan bizala zean, edo itxaurren inbierra, edo ganautzen, edo aur hori, betik egotezan zer diteko, bazarrixetan da. Bereziki hola aproda ja nauzitzen azitzekoek, amabi urtetik aurrerakoek, ja geixo falteta duen. Etxean zaioten ziren. Bai, ganau jatenak edo belarra bakarri behar dira eta gazen, belarra biltzea. Segan egiteko gauza ezpaginean, belarra bildu bintza bai. Eta ganauakin, behiakin ibiltze ginean, gurdia eta behiakin, da behiak ematen, behiak kontu iten, beti. Eta eskola joan gabe ere, urtearen buruan 100 desente. Batez ere udaberri aldean edo udan lan asko izaten zanean, bi anai, bi zaharren abintzat urte eta gutxin tartea dugu, oso bate bestien atzetik. Eta biok txandan ibiltzen ginean, gaur nigaz emanaik, bihar igatuko ez etxean txandaka, aitai laguntzeko. Orduan eskola jongabe gatze ginean. Nik asko faltatu dut eskolatik, asko faltatu. Batien umia kontuin biharra, bestien amak ez egiten ahun biezula lan egitea, batien belarra biltzea, eta ni eskola asko faltatu dut. Beti izaten zen, batian, hitz aurrien ibili beharra, bestian, belarra zahaldu beharra, bestian ez dakiz zer. Eskola espalimatzea, 100 juten, bestiak aurrea jutez eskizu, eta zuan gelditzezea ardi galdu bezala atzien. Bai, sumatzen bai. 100 jute zinetik eta gutxi jute inenetik sumatzen. Beti ere aurrago ikusten ziren. Nui burule joskoen da orduan izaten insultua, basarritearen dago izaten kaseros boronos. Abarka altzaken, sekule kuadernoi, bez pizarri kolkun da pizarriña. Kaseros boronos. Pentseteuren, gu bolango euskera egiten du moduen, euskera eta beti atzeratute, berbazbe ondo jakinez erderaz da, bakizu, txarto, beti lotza edo kobarde eskolan. Horrik eukien arpegi bete eureke, gulangoari gero, aldean los burros, boronos. Bai, joder. Hori beti. Kaleko basarretarrai burla beti. Pasan dituen 4 urte lasailen. Eta nire erdera zan. Gu orduan gineanan, zeiba mutilola euskaraz egiten genduna. Eta behidatzen ziguten aldeanos, kaseros, da hola ditzen ziguten. Bai, burla egiten zion, bai. Goite zion burla, bai. Kaseros, da. Bai, gaur kaletarra eta basartarra jan berdin ikusten da, baino lehen oso desberdina zan. Eta gu goten ginen margineuet goten ginen, basarriko umiek ginen margineuek. Izango ginen, dozena mutiko eta beste dozena neskatila ero, eta beti margineuet goten ginen. Gaina guk ez ginen ezer dela ez da ez ezer, eta jarri ginen zen hiru laun kartel baten. Kartel handi bat, eta kontra, beste gantik aparte, eta zeren karikatura batzuk eta eta nola esaten ziren. Bihatzen zen mutiko bat ara. Zaharrenetako mutiko bat ara bialdu eta guri eakutzizten. Eta benza ere eakutzen guri. Ez da gizien bat denpora eron ginen, zordu nahi mutiko eskora gaiztuko izaten da askotan. Eta asko sufritu gandun nuen. Netzari zentza, oso gorra. Goitut nire bizimu erabateatan, basaren dan. Alde batetik, kriston disiplinia. Eta beste baino asko zegutxio nintzela iruditzen ziten. Eta ni biltzen izan baino gaizki. Pasatzen nuen oso gaizki. Eta izen politena, pello. Tu eres un pello. Eta nien izen tontana, gutxiko duten izan tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezernekin da ezer,
Ale, al pelotón de los torpes, atzeatzea guztien ninduen, eta egun batean enkaratu nintzen, senyoritakin. Zain nion, ni nintzela tontana, ni ataurin joten nintzelako, eta baserritarak joten nintzelako tontana ez nintzela, eta beste bezala maietan jartzeko. Basarreterra bete tuntunak, tuntunak eta tontuak atrasauz. Bueno, eta burlain, kaleko mia burlain. Eskola etortze ginean burlaite zuen. Claro, komenzatze hartu egiteko eta goldi egin lurra gire birazete zen. Eta igual degun nabalma zen, aprobetxatu emirizete zen. Eta orduan eskola etortze ez genduen zaten. Ebi ditezunien eskola. Eta dana parrete ziren. Eta ni josu zema piperrin nun. Nun dignoa gorde ez naken ibiltzen geho doktrinare astero eman birazete zen, ez nun ikasten. Dotrina eman birazarek errita eman da kastigo gemate siskiten, da beti gordezka nola ibiltzen ditzen. Batien gezurra zen, bestien gezurra zen, nama izaten ditzen da. Kaixua, bai, siniste, baina ez dakazu ba. Lana deneen hemen galdetu errakazu ba. Ibite itien jungo ze. Da, segi. Nik asko fallatuet. Eta gero, esan batez izuen, lezidua pamainen estudiatu bezu. Enziklopedian da. Bakarra zan, eta nik estudiatzen egin zen bitatzen, beti gumen banu besuan, eta besteat aldamenien ebai, batek helduite zian, besteak eskuzikin egin, eta ni beti puskatuta eta zikina. Eta zelotza pasatzen dituen. Bueno, igual lagunekin da, entzaten da, bullying da hori, orduan betzen zan, pentsau. Orduan behitzen zuen burle eta igual egoten zintzen egun batzuetan bilurrez eskola joateko. Ni behin batekin eukin on diskusio bat, baserritarrak, ez ziela hain azkarrak. Esan nionzuk, ez ziazu esango zuen, ni baino azkarra bat zeanik. Nik ez dut hori esan nahi, ez hori esan diazutaz. Ni ez nahiz zu baino tontagoa, zu ez zean ni baino azkarragoa, Tontagoa ere ez, baino azkarragoa ere ez, Kaseraz betik. Eta nire gizona oitxuria zen esateko, kaseraz con honra. O kaseraz igual da, con honra. Eta ni oin orduan bajezi eruitzaten neurire, beste alden, ez da? Baina gaur esaten dut, basarritarra kalen, eoz zer gauza indikela. Nio kaletarra basarrin ez.